Proiektua kokatzen da Zizurkilen, mendian galduta, sare orokorrak ez dira iristen, eta hasiera batean gailurraz gain lau pareta genezkan, orduan, bueno, asmoa zan mantentzea eta barruan egurrezko etxetxo bat altxatzea. Sinpletasun erradikal bat erabili dugu eraikuntza hontan, eta, bueno, hiru irizpide nagusi daude, uraren kudeaketa, material jasangarriak eta energia berriztagarriak erabiltzea. Ahaztutzen ari zaigu igual aurreko fasea, ez? Zen material erabiltzen ditugun pixkat eraikin horiek eraikitzeko, ez? Oraindik hormigoia, altzairua, aluminioa, ez dakit, motxila energetiko eta karbono motxila handia duten materialekin gabiltza, ez? Eta, bueno, gu gure proiektutan, ba, egurra, kalamua, lastoa, kortxoa, zuntz naturalak, eta horiekin ibiltzen gea, ez? Karea bezalako elementuekin eta nik uste dut hor jarri behar degula fokua. Bada karentzia baten edo ezintasun baten adierazgarri, ez? Badaude kode teknikoa betetzen duten proiektuen sariak, ez dago holakorik, ez? Porque danak onartzen dugu kode teknikoa bete egin behar dela, ez? Ba, nik uste dut, hemen saritzen dian irizpideak bada ordua ja gure eguneroko praktikan eraikin guztietan ikustekoak, ez? 20. mendea ja duela 25 urte pasa zen da orduan bezala eraikitzen jarraitzen dugu aurrera begiratu gabe, ez? Eta nik uste dut erronkak eta abaguneak interesgarriak dira, orduan bide honi jarraitu beharko geniozke proiektu guztietan, ez? Eta hortik abiatu.